Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Amaia Nagusia historiagilea dugu gurekin, eta historia eta artea lotzeko modu bat aurkitu du, liburuen bidez. Ongi etorri, Amaia. Eskerrik asko. Zer moduz? Oso ongi. Ongi? Bai. Izan da egun gora beratxua, ez? Bai, guztien dago. Nik ez dakit elurra izan den edo, ez? Getatzen ari dira horrelako gauza pilo bat egun hauetan. Edo akaso Osasunaren partiduak deno erotu dituela. Begira, agian ere. Ez nekin ez da ezer horri buruz. Osa, ikusi dut telebistan gaur esan dute, baina Osasuna final batean ia, eta ni baina, ez dakit. Ez que nizu futbola ez dut ikusten egia esan, ez dakit zu futbolaria. Nintzen futbolzalea, baina sendatu nintzen. Sendatu zinen, bai, ondo. Gaixotasun hori kendu nuen, bai. Orain idazlea. Orain idazlea. Pixkate, gure programarako ere egokiagoa bai idazlea izatea futbolaria baino. Ez dela ni ez zingo nuke jakin ze galdetu. Posten naiz, bai, idazle hutsa. Eta horrela definitzen zara artearen munduan edo esparru gehiago ukitu izan dituzu? Ez, egia da nire familian aitonaren gatik jasoa pinturarekiko zaletasuna, fotografoa zen, aitona, osaba ere. Nire amaren familian zaletasun horiek egon dira. Eta nik txikitan bai pintura asko maite izan nuen, musikan inkursioa egin nuen txistuarekin, baina ez zen nirea horraino iritsi zen. Eta esanen nuke bai, gehien bat hitzak izan direla nire pasioa edo, irakurle amorratua nintzen. Txikitan ere? Bai. Oiztiarra ere, amak dionaren arabera. Eta beti esate dit hori, berehala ikasi nuela irakurtzen, ze motz gelditzen zitzaizkidan, bera kontatzen zizkian historiak, edo irakurtzen zizkian ipuinak, eta berehala nahi nuen nirea irakurri, eta orduan idazle ikuspegi horretatik, baina idazle ere haundi gelditzen zaidala uste dut, ze ez naiz inoiz, ez dakit narratiban edo ez dut eleberririk idatzi, nirea gai historikoak dira, entsaioak, baina, idaztea beti gustatuko izan dut, bai. Zu historialaria zara, historia ikasi zenuen, ezta? Bai, hori da, historia. Eta hortik de joan zara edo ikerkuntza horretatik, ez, gero sortu dira zuren idazteak edo? Bai, hori da, bai, historia ikasi nuen, unibertsitatean, gero doktora dutza egin nuen, horren inguruan, ikerketa egin nuen, eta gero bestetik ere divulgazioaren kontua, ikerketa egiteaz gain, eta artikulu akademikoak idazteaz gain, beti interesa handia izan du divulgazioan. Uste dut hori, ezagutza ez bada edatzen ez dela ezagutza. Ezagutza konpartitua da, guztion kontu bada, eta orduan bete behar bezala sentitu izan dut beti azaltzea, edo igualagian akaso txapa ematea gustoko dudala. Historiala hori esaten digute, txapa handiak sartzen ditugula, eta orduan behar izan dudala txapa horiek transmititu edo. Orduan, bai, beti gustoko izan dut, eta ez dakit egia esan da noiz hasi nintzen, bai, artikulu akademikoekin bai, baina gero egunkarietan eta horrelakoetan gonbidatu izan ninduten, iritzi artikuluak ematera, niri oso arraroa egiten zitzaidan. Zure iritzia ere ematea? Baina, beti historiaren ari horretatik tiraka, ez? Gaurkotasunetik zerbait deigarria egiten zitzaidanean, beti lotzen nuen historiarekin, ez? Nik ikasitako horrekin. Beti ofizioak hori egiten du, ez? Beti jotzen dugu, ezagutzen dugun horretara, eta nire kasuan historiatik, ez? Orduan hortik esanen nuke, bai. Beraz gaur ez dute tiraka egin beharko, ez? Elkarrizketan honetan, zu joango zara hor hitz egiten, hasi que primeran. Bai, hitz jario nahiko handia dut, bai. Primeran. Eta gero baita ere, emakumezkoaren figura edo nahiko presentea dago zure liburuetan edo, ez? Bai. Nik uste dut, historia ikasi nuela nire burua eta nire ingurua ulertzeko modu bat bezala. Hori kuskusera bat izan naiz beti, eta beti galdera pilo bat sortzen zaizkit inguruan, gertatzen denaren inguruan,
eta nire buruaren inguruan ere, eta hortik gerturatu nintzen historiara, ez? Pixkat hori, gauzak ulertzeko. Eta noski kontzientzia hartzen duzun heinean eta emakume zarenaren kontzientzia hori eta ez, zergatik gaur egungo egoera, pixkat hortik ere abiatuta. Nirea ulertzea eta ni emakume naizen heinean, hortik ere interes hori, ez? Ia kasualidadez ere, izan zen hasiera batean, ez? Doktora dutza egin nuenean, gaia izan ziren alargunak. Ah, bale. Bai, eta... Zuk aukeratutako gaia edo... Ba ez, horregatik kasualidadea, naiz eta nik uste dut beti interesa gehien pizten zian gaia, historia kulturala, historia soziala, eta pentsamenduen historia eta olakoak ziren arren, emakumeen historia, bueno, hor zegoen, baina, sin más, baina egia da nire tesi zuzendariak proposatutako gaia izan zela. Akaso, bera alargun baten semea zelako, eta nik uste dut hor gaia berak bazuela, esan bezala denok, ez, gure lehenengo abiatzen gara... Gure, jakin min horretatik, baina bai pertsonalatik, ez? Hori da, bai. Bai, nik uste dut partikularretik unibertsalera abiatzen garela beti. Orduan, berak proposatutako gaia izan zen, ni gaztetxoak nintzen, eta gutxi urte nituen, orduan, alargunak ez dituen inguruan ere. Claro, eta igual ez zen horrelako interesik, ez? Baina, bueno, esan zidanean deigarria egin zitzaidan. Eta hortik egia da emakumeen historia ezagutzen hasi nintzela, garai zehatz batetan, aro modernoaren hasiera horretan, 16 eta 17 mendeetan. Garai horrekiko interesa handia banuen dagoeneko, ja karreran 16 eta 17 azaldu zigutenean, nik ez da zer deitu ninduen arreta, baina interesgarria egin zitzaidan. Erlijio gerrak, gatazka politikoak, pentsamendu aldaketak, disiplinamendu soziala, eta gaur egun ditugun hainbat gaitz hortik datozelako eta instituzionalizazio prozesu hori, edo prozesu zibilizatorio hori, saldu digutena garapen moduan, baina askotan izan dena okerrera bideratu gaituen prozesu bat, guzti hori hor ere sortzen delako, eta ezakit interesgarria egiten zitzaidan, eta orduan alargunak aipatu zidanean, hasi nintzen, eta gero egia da ikasi dudala, ze garai garrantzitsua den patriarkatuaren errotzea ulertzeko, eta gaur egun ditugun hainbat balio, sistema ulertzeko. Zer ziren alargunak edo momentu horretan, edo nola definitzen ziren, edo zergatik ziren hain, ez dakit, zuk aipatu duzu nonbaitean, hain sozialki beldurgarriak, ez? Edo beldurra ematen zuten hor? Kezka handiak bizten zuten, bai instituzionaldetik, elizaren ikuspegitik, baina baita ere gizartearen ikuspegitik. Esanen genuke lehenengo alarguntasuna definitu beharko bagenu emakumeen kontu bat dela, ez? Ze hori historian zehar eta hori iturrietan ikusten da nola gizonezkoak ez diren definituak egon izan iturrietan beraien kondizio zibilaren gatik. Esan nahi dute emakume hori definitu izan zaigu beti iturrietan gertuen genuen gizonarekin genuen harremanaren arabera. Hau da, beti agertzen gara, ez dakit noren... Ijade edo ez, ez dakit noren alaba, ez dakit noren emaztea edo ez dakit noren alarguna. Gizonezkoei ez aile horrela definitzen. Euskeraz ere hitzak badu esan nahi hori, ez? Alargun litzateke lagunik ez duena. Bale, egia da. Baina euskeraz ere etimologikoki, pixkat begiratu nuen, eta nahiz eta generoa, hizkuntza generorik ez izan, eta alargun hitzak ere ez izan. Kutsua bai dauka. Kutsua badu, eta gehien bat esaten da emakumentzat erabiltzen dela, eta ez hainbeste gizonezkoentzat. Eta gizonezkoentzat denean, gizon abizena jartzen zaio. Eta emakumeen kasuan ez da beharrezko. Gizon alarguna. Bai, eta alarguna ulertzen da emakumea dela, ez? Eta berriz hizkuntza indoeuropear guztietan erroa femeninoa da. Orduan egiten dio beti falta bati. Osea, lagunik gabe dagoena, eta beste hizkuntzetan, ingeleran, latinean, eta beste horietan izanen litzateke bikotea falta zaiona, baina gizon bikotea falta zaiona, eta hortik abiatzen da, falta bat bezala. Hau da, eta hori da egiten nuen galdera bat hasieran ikerketa hasi nuenean, ez? Alarguna betirako alargun da, hau da, orain dela 20 urte alargun gelditu dena alargun izaten jarraitzen du,
berriro eskontzen bada alarguna da, eta ohartu nintzen iturrietara joz, eta beraien testigantzak ikusiz, baietz, beti berdin diola 20 urte pasa izana, berriro eskondu izana, alarguntasuna badela gizonezkoak emakumezkoari jartzen dion sigilu bat bezala, eta betirako berarekin eramaten duen zerbait, ez? Hau da, jabetza markatzen duena. Hori emakume hori betirako izanen da, gizon horren objektu bat bezala, ez? Zerbait. Eta, de hecho, esate dute, ez? Bizi beharko litzatekeela senarra oraindik bizirik egonen balitz bezala. Eta aldi berean, ematen zaien aholkua da, beraien bizitza izan beharko litzatekeela ja heriotzaren antzekoa, ez? Imaginatu. Bai. Eta kezka zergatik hainbesteko kezka gizarte horretan, emakumezkoak ja dagoeneko arriskutsutzat hartzen direlako garai horretan, eta aurreko garaietan ere, eta gaur egun ere, baldin eta beraien rola ez badute mantentzen, ez? Pasioengatik kontrolatuta komen gaudelako, tentagarriak izan gaitezkelako gizonezkoentzat, ezin ditzazkegula gure pasioak kontrolatu, tontoagoak garelako sortzez, ere esaten da, eta orduan gure errola ez badugu mantentzen, sistema nolabait eroriko litzateke. Orduan, behar dugu beti gizon bat gure alboan gu kontrolatzen gaituena. Gu gizonen menpe bizi behar gara, sistemak behar bezala funtzionatzeko. Orduan pentsa, ez? Alargun batek pizten dituen alarma guztiak. Senarrik eta gizonezkori gabeko emakume bada, esperientzia sexuala duen emakumea da, askotan ere ondareak kudeatzen dituzte, dirua badute, beste askotan ez, alarguntasunak ere ekartzen du pobrezia, baina beste batzuetan ondareak kudeatzen dituzte, eta nolabaiteko askatasun bat dakar alarguntasuna, ez? Orduan, hortik ere kezka eta beti ere eztabaida handia alargunen inguruan, elizan adibidez pilo bat, zer egin beraiekin, hobe da berriro eskontzea, esatute, gaztetxoa bada, bai hobe berriro eskontzea, baina ja zaharra baldin bada, eta zahartzaroa ja da 50 urte izatea, hau da, ja menopausia, zain nahi dute, ja emakumeen funtzio nagusia gizarte horrentzat, eta patriarkatuarentzat horrela izan da, emakumeen funtzio nagusia amatasuna bada. Funtzioa behin eginda, ez? Behin eginda, 50 urteko edo 50 piko urteko alargun batek berriro eskondu nahi izatea, hor bizioa besterik ez da, zertarako nahiko du berriro eskondu, ez? Orduan, hor beti eztabaida eta zalantza eta kezka. Nik esanen nuke alargunengan batzen direla patriarkatuak dituen emakumeekiko kezka guztiak. Sexualitatea, askatasuna, zahartzaroa askotan ere, guzti hori batzen dela, beraiengan. Eta guzti horretaz hitz egiten duzu zure liburuan, ez? Nola du izena liburuak? Bai, azkeneko liburua, hain zuzen ere martxoaren 2an argitaratu zen pasaren urtean, urtebete orain, Ni casadas ni sepultadas. Las viudas, una historia de resistencia femenina. Hortik dago, izenburua hortik dator. Garaiko esamolde baten arabera, esaten zuen viuda lozana, casada o sepultada. Eta erantzun bezala, ez? Ni casadas ni sepultadas. Ni casadas ni sepultadas, ez? Las que resistieron, ditzateke. Hortik dator, bai. Beti idazten duzu erderaz, edo atrabituko zinateke ere euskaraz? Artikuluak ere euskaraz idazten ditut, eta, orain ere bidea eusko ikaskuntzan egiten dut lan, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan irakasle bezala nabil euskaraz, orduan euskaraz ere idazten dut. Egia da, idatzi ditudan liburuak, hau, mardula dena eta aurrekoa ere entsaioa zena, gazteleraz idatzitak daudela ikerketa eta tesia gazteleraz egin nuelako. Baina, geroz eta gehiago banabil euskaraz idazten, azkeneko orain jakinentzat adibidez artikulu bat modernitatearen inguruan nago prestatzen emakumeak eta modernitatea, hori euskaraz da. Naturalagoa egiten zait gazteleraz idaztea, hori aitortu behar dut, erraztasuna handiagoa daukat, zenaiz eta ikastolan euskaraz ikasi,
Gero ja unibertsitatea hasi nintzenetik ja gazteleraz egin nuen eta urteak eman nituen. Ez dakit, bai, ere kontzeptuak eraikitzen dituzunean hizkuntza batetan, zaila egiten da gero Itzultzea edo beste hizkuntza batetan irudikatzea edo pentsatzea. Baina ibilbide hori egin dut, ez? Esan bezala, lan asko egin dut divulgazioan, hitzaldiak ematen, batez ere, artikuluak. Beraz, itzuli bat izan duzu, ez, kontzeptua edo. Eta lehenengo aldia egin izan behar nuenean, lehenengo aldietan, Euskal herri ezberdinetatik nintzen ninduten, eta euskeraz proposamena, eta hasieran bertigoa sentitzen nuen, guzti hori nola eraikuntza edo arkitektura intelektual hori nola berpentsatu euskaraz. Ze batzutan esaten duzuna ez da itzuli, da berpentsatu, ez? Claro, depende nola... Bai, baina, ariketa egitea da. Eta behin eginda, egia da, pues azkenean... Ateratzen dela, bai, orain esplikatu duzu moduan, ez? Baita ere, azkenean... Baina, eta ziurrenik ere, ez da ez nintzatekela gai, baina tesia defendatu nuenean orain dela 12 urte, 13 urte, kostatuko litzaidake pilo bat euskeraz azaldu behar izatea. Eta orain berriz, ariketa egin dudanez, gai naiz. Eta, bai, dena proposatzea da, ez da etorri oraindik argitaletxerik proposatu didanik euskeraz egitea. Hori da. Baina, proposamena iritsiko balitz, planteatzea litzateke. Bai. Eta gero baita ere, elkarrizketa hauetan asko hitz egiten dugu baita ere arteari buruz eta artea batzutan ea ze puntutora arte egon behar den gizartearekiko konprometitua, ez? Orduan, zure kasuan izan daiteke idaztearena, baina bai, zure ikuspuntua zein da, orokorrean artea gizartearekin konprometitua izan behar da edo izan daiteke entretenimendu hutsa? Artearekiko ez dakit zehazki zer esan, nire idazle lanarekiko eta historiagile gisa nik ez dut beste modu batetan ulertzen. Aspertuta nago entzuteaz, hori nola, berdin dit artea edo idazteak edo historia ikertzea aseptikoa izan behar duen eta objektiboa izan behar duen. Nik uste dut hori ez dela existitzen, denak du ideologia. Kontua da, ideologia hegemoniko bat egon den bitartean... Hori da, ez? Objektiboa. Hori esan zaigu hori ez dela ideologia. Eta zehazki generoaren ikuspegiaz ari naiz, ez? Adibidez. Orain esaten digute, asko leporatzen digute divulgazio historikoa egiten dugun hori, idazten dugun hori eta bar, ez naiz bakarra beste kideak baditut, Isabel Meien, beste batzuk, esaten digute guk egiten dugun hori ideologia dela, ez? Edo adoktrinamendua, edo horrelakoak. Eta grazia egiten dit, ez? Hori bestea, hori izan ez balitz bezala. Bestea ere badu, besteak ere badu, ez dakit adoktrinamendua, nik ez dut uste egiten dudana adoktrinamendua denik. Baina zurea adoktrinamendua bezala definitzen baldin bada, orduan bestea horrela definitu beharko litzateke. Eta ez bat ez bestea, ez, igual adoktrinamendua. Hori da, baina ni zintzoa naiz eta nik aitortzen dut nik ideologi bat badu dala. Eta noski hori islatzen dudala nire ikuspegian. Eta ikertzerako garaian, arreta jarriko diot gehiago puntu bati beste bati baino. Esate baterako emakumeen kasuan, emakumeak baztertuak egon gara historiografia tradizionalean. Ez bakarrik emakumeak, pertsona razializatuak, klase ikuspegi batetik ere berdin. Orduan, hori ere, nik uste du konpentsatzeko garaia badela ere. Orduan, zertxo gai pasatzen baldin bagara alde batetik, konpentsatzen ari gara, nik hori esanen nieke. Hala eta guztiz ere hori, uste dut, badela justizia kontu bat, eta, badela ere, noski, nire ideologia euskalduna naizen heinean, emakumea naizen, nafartarra naizen heinean, guzti horrek badu pisua nire begiradan. Eta aldi berean ere, zintzotasuna, ez? Osea, zintzoak izan hori adierazten dugunean, gure abiapuntua nondik dagoen, eta horrek ez du kentzen zorrotz izan beharrez garenik, ez? Gure lanbidean. Eta historiagile idazle moduan gauzak ongi egin behar direnik. Eta estranpeatu, ez? Guk nahi dugun hori
ez? Gure Bai, azaltzeko edo hipotesiaitik abiatuta, pues, hori balioztatzen duten puntuak bakarrik aurkitu, hori ez da, ere gure lana. Artearen ikuspegitik, ez naiz sentitzen artista idazlea bai, baina ez dut ere nire bizitza beste modu batetan ulertzen gizartearekin konprometituta ez bada. Oso politizatuta sentitzen naiz eta jarraitu nahi dut izaten. Ze bestela iruditzen zait errealitateari sorbalda ematea bezala. Eta ez dut inolaz ere hori egin nahi. Hori egiten dudan egunean, errealitatearekin kontaktua galdu dudalako da, eta oso ja privilegiatua ba naiz, hiperprivilegiatua naizelako izanen da. Orduan, niretzat behintzat berri txarra izanen litzateke hori. Eta gero baita ere, zu esan duzu, idazlea zarela, baina ez zarela horrela definitzen iguala inbeste, ez? Eta beste lan batzuk ere dituzula aipatu duzu. Orduan, ze puntutera arte bizi daiteke gure gaur egungo gizartean bakarrik idazle izatetik? Edo... Bai, nik ezagutzen dudanagatik, uste dut hori oso aukeratu gutxik egin dezaketen zerbait dela. Behintzat nire inguruan ere ezagutzen ditudan, artista, musikari, idazle, gehienak ez dira horretaz bakarrik bizi. Nik ezagutzen dut hori argitaletxeen mundua adibidez tokatu egin zaidalako, nire kasuan txalapartarekin, bertako argitaletxe batekin, eta ez da batere negozio ona. Ez argitaletxe bat izatea, ez idazle izatea. Jasotzen dugun dirua, liburu bat idazteagatik, ez dugu dirurik jasotzen, hasteko, ez? Horregatik ere, eta hortik ere niri datorkit hori privilegioaren kontzientzia hori. Beti esate dut, liburuak badirela lan kolektiboa, ez dira banakako lanak. Osea, hau ez da, ez? Kasu honetan, hau... Mardula den tesia izan arren. Ekarri diguzula guretzat, ez? Ekarri zuentzat. Hau tesiaren fruitu da. 4 urteko ikerketa gehi beste 2 urteko idazkerako fruitua. 2010 urtean defendatu nuen eta 2022an argitaratu du. Eta ez da kasualidadea ere, zergatik pasa diren 12 urte. Bitartean ama izan naizelako, 2 alaba izan ditut, zaintza lanean egonez murgilduta eta lanean ere, osea, produkzioan eta erreprodukzioan, eta orduan hori ikusten da ere, generoak pisua baduela, ez? Idazterako garaian eta argitaratzerako garaian, ez? Zaintzan gaudenok, zailtasun handiagoak ditugu. Eta hala eta guztiz ere privilegiatua sentitzen naiz, liburu hau argitaratu izan badut izan da, ikerketa hori egin ahal izan nuelako. Eta ikerketa hori egin nuen, unibertsitatera joan nintzelako. Eta naiz eta nire gurasoen ahalegin ekonomiko bat izan zen, ezen etxean nola erresa izan, baina ahalegina egin zuten, eta gai izan ziren, beste askok ezin dute. Hori estadistikek ere hor esaten digute, ez? Klaseak baduela zer ikusia ikasketekin, ikasketa mailarekin, eta gero ere ibilbide akademikoan pisua du klaseak, generoak, eta bar. Orduan, privilegiatua sentitzen nahi zentzu horretan. Liburu bat idaztea privilegio hutsa da zentzu horretan. Ea nork duen denbora, praktikoa eta bizi aldetik hori egiteko. Bai, esaten duzu moduan, ez? Privilegio bat dela hori egin ahal izatea, ez? Eta lan kolektibo batez ere, ez? Eta horre kasu honetan ez, beti eskertuko diot editoreari, Jon Jimenez garai horretan zegoen txalapartan, ja dagoeneko ez dago, eta baina txalapartako lankide guztiei maketazioa lan egin zuenari, diseinua Montik egin zuen portadaren, bai bi liburuena, ze txalapartarekin lehenengo argitaratu nuen entsaio hau, Virgenes o putas. Horren hitz egingo dugu hori buruz baita ere. Eta gero beste hau, eta Montik egin zuen edizio lana izan zen, zoragarria, eta gero editoreak egiten duen lana, hori mozten, batez ere, ni hausartzen ez nintzen, mozten hausartzen ezin zen argitaratu tesi bat, hola. Claro. Ostras, ez zaila izan behar da, ez? Horrelako tesi luze bat, gero murriztu bari izatea... Bai, horregatik nioen ari ginen hori bizi daiteken honetaz. Oso negozio... Txarra da, ez?
Txarra esan nahi dut, badaude, badakigu pope batzuk badaudela, dirutza jasotzen dutenak, eta argitaletxe batzuk ere badaudela, dirua egiten dutenak, baina horregatik ere periferien aldarrikapena argitaletxearen zentzuan, Nafarra delako, hemengo gaiengatik apostu egiten duelako, eta gero hori oso diru gutxi ateratzen duela, bai argitaletxeak, bai egileok, distribuzioan badakit hor diru nahiko joaten dela, hor portzentai potolo bat hartzen dute, dendek ere hartzen dute, baina ulertzen dut ere, fisikoki hor daudenez, langileak ordaindu behar dituzte, eta bar, orduan, liburuak balio duen horretatik, oso gutxi ez? Guri, ez dakit, uste dut, 22 euro terdi balio badu liburuak, uste dugu ez dela euro batera iristen. Ostras, hainbeste, Bai, hortik, horrelako zerbait da, bai. Orduan, pentsatzen bat ale saldu beharko zenituzke... Bai, aberatxe izateko. Bai, ez, nire kasuan ez da inolaz ere... Intentzioa, ez? Baina esaten duzuna baita ere ez dagoelako igual behar bat, edo inkluso ez duzulako ere ez daukera bezala ikusi edo, ez? Eta hori baita ere artearen kasuan orokorrean, ez? Idazlei buruz eta ez dakit igual horri buruz hainbeste ez, baina egia da batzutan sartzen zarenean artearen munduan badirudi ezinezkoa izango dela, ez? Eta batzutan apostu egitea da hor prezipizio baten, ez dakit hor... Bai, arte mundua bizi duen prekarietatea hori izugarria da, ez? Ere, askotan ere gizarteak orokorrean ez duelako ere baliosten edo. Hori da, baliosten, eta hor da biltza artisten estatutuarekin bueltan. Hori da, bai, hori buruz ere hitz egin, idazleen kasuan ere baduzue hor, ez? Orain badirudi, idazle batzu hori ziren kexaka, ez? Gero jubilatu ondoren edo ezin zutela kobratu derechos de autor edo dena delakoa, ez? Orain badirudi baiet, gertatuko dela. Bai, horrekin bueltaka dabiltza, bai estatu mailan, bai Euskal Herri mailan, ez? Eskubide kulturalen kontzeptuaren inguruan ere bueltaka. Askotan ere badirudi, klaro, zure pasioa denez, ez? Musutruk ere egiteko prest zaudela, ez? Nik ere hori ikasi dute, asko, esan bezala hitzaldi asko eskertzen dut, hitzaldi asko ematen ditut, behitzen nautelako, emakumearen egunearen bueltan adibidez, emakumeen historiari buruz hitz egiteko, eta bar, eta hasi nintzenean hasieran, ditzen dinduten igualeku batetik, eta lotxa, ez, edo zure lan horri garrantzirik ez ematea, edo zuk hainbeste gustoko duzunez, presa hau dela musutruk egitea, eta gero, nik balioan jarri dut, eta jartzen dut, ez, nik honengatik diru bat kobratzen dut lana badelako. Nik lana hartzen dut hau egiteko, eta hori eskaintzeko denbora behar dut, eta orduan balioan jarri nahi dut. Eta ohartu naiz ere, urteekin, urte asko daramat hau egiten, eta urteekin ohartu naizena da, zuk zure burua balioan jartzen duzunean, eta minimo batzuk eskatzen dituzunean, bai diru aldetik, bai ere, ez dakit, zaintzaldetik hori da, hobe ateratzen direla gauzak, bai jendeak hobeki hartzen du, harrera handiagoa daukate, gero bestela egiten duzunean militantziagatik egiten ditudala ere, eta egin nahi ditut, jarraituko ditut egiten. Nik sinisten ditudan proiektu horietan militantziagatik nire denbora eskainiko dut. Eta adibidez, modu bat da, hitzaldi bat eskaintzea, eta bar. Baina beste kasu batzutan favore bat egitea arren eta ez dakiz zer, eta gero... Konturatzea beste norbaiti ez, hori baliosten diotela edo. Bai, eta ez dio inori mesederik egiten. Orduan, ulertzen dut horrelako gizarteak balioztu behar duela, baina nire lanketa bat egon barko litzatekela hori, kultur munduaren aldetik, estatutu hori idazteko, lortzeko, eta... Zaila da batzutan guk egin behar dugula lan hori, ez? Azkenean baliostearena, ez? Edo balio, ez dakit, ekonomiko bat jartzea... Claro, eske, bai. Guk
ez daudenean, batzutan asmatu behar dugu, ez? Eta hau zenbat balio du. Bai, horregatik egin nahi da hori, ez? Pixkat Exactamente, bai. arautzea eta, aman komunean izan dezagun minimo batzuk, hori egiteko asmoa badagoela badakit. Hori da. Tarifen aldetik, ez dute ilustratzaileek ere lan hori egin dutela, lanketa hori egin dute, eta badituzte tarifa batzuk, adibidez, adostutak denon artean, minimo batzuk, ez? Bestela, ez? Bai. Bai, baina, nik uste dut hori arteen munduan eta humanitateen munduan orokorrean, guk azkenean ez dugunez ezer produzitzen, esan nahi dut. Gure produktuak ez dira erabilgarriak sistemarentzat edo kapitalismoarentzat, ez dira, artea izan daiteke kontsumo bezala ere, hori badago ere. Baina nik gehiago esaten dut ezagutzaren ikuspegitik. Nik uste duz, humilki sortzen dudana da ezagutza, ez? Edo eskaintzen dudana, ezagutza da. Eta batutan igual hori bizigaren mundurako da, inkluso izan daitekeela, egin dezakeela kontrako eragina, ez? Igual izan daitekeela kezkagarria, beldurgarria, ez? Alargunen moduan, ez? Bai, sistemarentzat ez da... Batzutan, pentsarazten baldin badituzu asko, ez? Bai, nik beti esan dut, orain dela gutxi izan zen emakumeen eguna zientzian, eta beti humanitateen munduan mugitzen garen emakumeok kesu gara horrekin, ze askotan garrantzia ematen zaio, eta oso ongi dago, egiten den aldarrikapena hori, emakumeak zientzia puruetan sartzeko, eta ingenieritzetan, eta zientzia hori tradizional edo puru horietan sartzeko deialdia egiten da. Baina nik uste dut, humanitateak gutxietxiak daudelako, hain zuzen ere horregatik, zu diozun horregatik. Osea, hainbat gauzengatik, bada masa kritikoa sortzen dutelako, pentsarazten dizute. Historiak, filosofiak, filologia, ezagutza eremu guzti horiek pentsarazi egiten dizute. Eta hori ez da komenigarria, sistemarentzat ez zaio komeni. Ez dugu ezer praktikoa ere produzitzen, ez? Ez dakit. Tangible edo, ez? Bai, edo ingenieritza batek produzituko lukeena, ez dugu guk produzitzen, hori egia da. Eta gero nik uste dut oso gaizki edo gutxi baloratuak daudela orokorrean, oso feminizatuak daudelako ere. Emakumeen kontua izan dira. Osea, nahiko onartuta zegoen, emakumeok ikasketak izatea ez egoen, ez da inoiz ongi ikusia egon historian. Baina, humanitateekin, zeuden, ez? Emakumeak historian, edo filosofian, edo filologian, edo artean egotea, ongi. Eta hain zuzen ere feminizatutak egon direlako, nik uste dut hori ez dutela izan gizartearen balioztea edo balioa. Orduan, bai, hortik. Aber gauzak aldatzen joaten direnez, eta arte eszenikoak sos hau edo arte orokorrean sos hori alde batera utzi dezakegun. Bai. Joan baino lehen, baita ere dago beste galdera bat, zuretzat, hau ez dut nik egingo, hau aurreko gonbidatuak idatzi dizu. Bale. Egingo dugu joku bat, egiten dugu joku bat, ez? Aurrekoak zerbait idatzi dizu zuri, eta gero zuk idatzi beharko diozu urrengoari. Ez dakizun orden edo zer egiten duen. Bale, ados. Eta berak hau jarri du, lasaiago zaude. Ze bera oso nerviosa etorri da, orduan... Proiektatu du, ez? Hori da. Bere urduritasun hori, bai. Lasai nengoen eta lasai jarraitzen dut. Bai, lasain zeuden egia da. Nik, niretzako primeran, ze horrela ni ere lasaiago. Bai, beste gauza batzuekin asko urduritzen naiz, baina gauza hauekin ez. Perfecto. Bai. Perfecto, pozten naiz. Lasai nago. Orain zure txanda. Baina, hor duzu ezabatzekoa eta tiza. Bale. Zakita joaten zaren, bai. Bai. Bale, galdetuko diot. Egia esan da zaitu kurritzen hola bote prontoan galdetu. Normal, baina, jakin gabe norden. Badakizu artearen inguruan edo, bai? Bale. Zerbait egiten duela. Bale. Baina, zan daiteke baita ere zer jantzuen atzo. Bale. Presiorik ez.
bai, Listo? bai. Ba, hemen utziko dut. Vale, Alboan, eta berak ikusi du. Ikusiko du etortzerakoan. vale. Primeran, eta bueno, liburuak, ez dugu bigarren liburuari buruz ere hitz egin. Ez dugu hitz dugu egin. denborarik Enrollatu eman. naiz, esan dizut, txapa hundia sartzen ditugula, historiak dio. Nola, venga, guazen bukatzeko honekin, nola beste bigarren liburu hori, esan duzu, nola esaten den? Azkenekoa izan zen, hau, ni casadas, ni sepultadas. Eta aurrekoa izan zen, Alargunei buruz. Eta hau izan zen ensaio bat, Vírgenes o putas. Vírgenes o putas, más de 500 años de adoctrinamiento femenino. Hau izan zen ensaio bat, emakumeek jaso dugun adoktrinamenduaren inguruan, ba hori, pixkat, bi ideia horien inguruan, ez? Emakumearen ideala, eta emakumearen ideal horrekin apurtzen zutenei zer gertatzen zitzaien, ez? Eta orduan horren inguruko azterketa batxo bat. hausnarketa baita ere, imaginatzen dut, zuk ikerkuntza horietan egindako datuekin eta, Bai, ez? hori da, bai, hartzen ditut, batez ere, bueno, iturriak dira garaiko pentsalariek, moralistek botatzen zituzten loreak emakumeen inguruan. Loreak, kagotxen artean imaginatzen dut, ez? Bai, bueno, batzen diálogo en laude de las mujeres, eta, bueno, ez zen en laude, hori ziur egon. Eta, bueno, horrelako diskurtsoak, garaikoak, 16 eta 17 mendekoak, eta gero, jolas moduan pixkat konparatu, badibidez, frankismoan, altxamendu militarraren ondoren, Pilar Primo de Riverak adiz botatzen zituenak, pixkat konparatzea, eta nola, bueno, erroa oso antzekoa zen, ez? Eta helburua oso antzekoa. Orduan, bueno, ikusi nola ze diskurtso zeuden, eta gero bestalde ere niri beti interesatzen zait asko erresistentzia. Esan nahi dut, bueno, hau da esan zaiguna, baina beti egon dira margenetan egon diren emakumeak. Eta horien kontra ez, jodutenak. Bai, voluntarioki edo beharrarengatik kasu askotan, baina ideal horrekin apurtu dutenak ere egon izan dira beti. Orduan, niri horiek oso interesgarriak egiten zaizkit beti. Bai. Ba, primeran bazu, bueno, erresistentzian jarraituko duzu hor, zure idazteekin. Eta guk, hauek utziko ditut hemendik platoan, hemen emango dira gure platoa hor nintzen, baina gero eramango ditut etxera eta irakurriko ditut. Primeran. Posten naiz. Ondo? Bai, uste dut ongi gelditzen dela, ezta? Eta gainera beste guzti horrekin. Hau gero bukatzen du gauzez beteta, ze 30 pasatuko zarete hemendik, orduan gero... Ohartzen naiz, bai, polita dago, koloretsua momentuz. Bai. Ba, mila esker, Amaia etortzegatik. Zuei, gonbidapenagatik. Eta zorteon proiektu guztietan, eta, bueno, izango dugu zure berri seguro.